Bueno, Mikel Lasa, Arrasatekoa, 52 urte, ingenierian naiz, polmetasen egiten do lan, eta nire bi hobi handixenak kirola eta musikia die. Veterano mailan Euskadiko duatroi txapeldun izan zinen apirilean, eta azkenian, baina ametsa bete zeben, zorionak. Eskerrik asko. Bai, naukan ja azkeneko 2 urtetan laugarrena, medaia txokolate egin da. Ze txarra dan hori, Eta naukan lehok urtean jetxin nintzen lehena bizikletan, da ezin izan mantendu, hurrengo urtean 3. ezin izan mantendu. Eta naukan ja hori buruz jota, eta azkenean aurten, urten dau. Eta oso pozik. Planifikazio dela orduan bete zan egun horretan bintzat. Bai. Izan zen lehenengoko tremenduko berua, eta neuk beruakin beti rendimentua ez dut beste batzu baino horren beste galtzen. Eta hori niretako bentaja bat izan zen, eta ondo. Zer da duatroia zuretzako? Edo triatroia? Bueno, txiki-txikitatik izan da tensioa dituzten kirol bat, eta ikusten nabenean Zarautz eta beste triatloi batzuk, revistatan, Hawaii, beti asko dituzten atentzioa, baina ikusten naben kirol bat ezala niretako, ni guretan oso eskasan naz. Eta balaxen poliki hasi nintzen ere kabuz 3 kirolak iten, eta azkenean animatu nintzen lehenengoko triatloian, eta lehenengoko aldiz pentsatzen naben ezalanetako kirol bat, guretan oso larri paso naben, baina lortu neban urtetik uretatik, eta gero bizikletan da korrika oso ondo. Lortu neben uretatik urtetzia, hain gaizki pasau zeben? Izan zen Senperen, iparralden, eta ura zegoen oso hotza. Eta izan zen burua, uretan sartu, eta arnasa ezin bota urazpia. Hartzen naben ura, haizia, berriz burua sartu eta imposible jota blokeauta. Atzeraka igerien, braza igerien, berriz hasi krol eta haiziak ezin urten. Eta izan zen momentu baten, bota naben haizia, arranka naben eta hasi nintzen erremontatzen, baina izan zen blokeo momentu bat. Egisa da triatloi batian, akaso igeriketa, korrika eta biziketan ibiltziak, igual oso antzerakoak dira, baina igeriketa bai da desberdinena, 3 modalitatetik diferentiena. Bai, gainera igeri oso teknikoa da. Eta txiki-txikitatik ez baldin baduzu ondo igerien, klasiak hartu eta teknika ondo landu, gero edadiakin zailagoa da. Orduan nire hori gertatu zait, ikusten dut beste taldekide igeriketatik datozenak, askoz esfortzu gutxiokin, askoz eskarra daia, Esan dozazu betidanik egin duzula kirola, baina ez dakozula palmaresik gauzo grazien dixain jost. Baina bai ikusten dut, konta dozasunatik gozatzeko bidia izan dela, ez? Bai. Ni sekula naiz izan irabazteko, karrera batera jun alik eta hobetu denin, baina beti nire buruaren kontra. Inoiz ez da egonez begira ze postu ero podium baten bila, ez? Gero horrek kontrasena dauko, 2 aldiz laugarrena egin da gero, azkenean pikau nintzen hor. Baina asko izan da nire buruan kontra eta disfrutatzea. Triatloiak hori dauka, azkenean entrenatzen lagunak egiten dugu, baina kirolian individuala da. Orduan zure burua oso ondo ezautu biozu, batez bez distantzia luzetan, eta da norberaren kontrako karrera bat. Lehenengo kopa 13 urterekin, bizikletan, eta bigarrena, eta momentuz azkena, 40 urte berandu hau. Tartien egon da maten bat, baina bai... Baina bi honik esan guratxuenak. Bai, kasualitatea da, justu lehengunean entrevistara hori pentsatzen, esan, 13 urtekin, gainago horatzen az, eraman abela kopa kriston ilusionekin etxera, eta izan, karre kopa bat, ziklismoa, ikusten naben ziklismoa hori, eta alaxek geratu zen. Gero asko izan da disfrutatzen, musikan urte asko, eta oin berriz, berriro kopa, berriro. Gainera,
nire ilusioa zen podiuman sartzia. Baina ja irabazien nagoenean, izan zen sekulako posa. Lehenengo aldixa da, nire adin berberako kirolari batekin berbaiten dutena, luzapena atal honetan. Beti egoten naiz kirolari gaztiekin, oin urte honetan dabiltzenekin, edo gazte eklosionau da honekin. Kasu honetan, 53 urtekin be, kirolian ondo ibili leike, ze gero ez da zamurra. 53 urtera arte, badoz beste batzuk geixo arte, kirolaz gozatzen dakixenak. Bai, nik askotan pentsau izan dut hori, ze pena izaten da jende askok izten dauela derrepente kirola itiana. Ero ikusten dauenean ja ez da biela inondo, basaten da, bai, ez dut ingo gehiago. Eta ni berriz, nola disfrutatzen duten horren beste kirola egiten, erditik heltzen bana zer ditik heltzen naz, ero berdin jat. Eta bai ikusten dut jente gaztia azten dela oso fuerte, kirola hasi eta jarronka ondixak hartzen, baina gero segitu handi zingulatzen die. Eta nik uste dut gehiago izan barko zala luzera begira. Azkenean kirola danon dago datorrondo eta pizkatxo bat ikusi arte, sartzaro arte, kirola itia. Nire ametza hori izango zen, sartzaroan be kirola segitzen itia. Gaur egun sartzaro aktiboan aldeko aldarrikapenak egiten dira eta gero ez da ja behin jubilauta, erretiru hartuta, ondiokan be, kirolaiteko gai izatia. Bai, eta esan ere, gure taldean atxintxikan, ni baino zarrago badauzela, bai. Juan Martin Elespuru be, 74 uste dakola, eta hor jarraitzen da. Eta netako horrek ere du die. Txikitatik zeukan begiz jota zarauzko triatloia, esan dozazu. Arrazoin bateren gatik edo besteri barik? Bueno, txikitan askotan joan izan gara zarautzera, eta niri Getariatik zarautzera igeri itia, eta ikustian maleko iti nola hiltzen ziren, pentsatzen zitzaidan sekulakoa. Esaten nik hori sekula ez da dingo. Eta lortu nabenean, izan zen niretako oso emozionantia. Gainera zarautzen korte badao. Ordu bete daukatzu horrek igeri iteko. Eta lehengoko urtean nore bilintzen, segundua gora bera sartzeko. Eta gero ja behin bizikletatako horrekak, hor ja oso ondo, baina lehengoko urtean urduri, ez namen lortuko kortian sartzea. Urtia pasau dira, ondiokan be erosuago sentitzen zara bizikletaren eta korrika? Bai. Lehen hasieran batez be bizikletan, eta oin korrika be oso gustora. Igerin be oso gustora nabile, bakarri beste ritmo daukat. Zinez konparatu aurretik dabitzen ritmoekin. Ulertzen dut orduan, igeriketako tramua bukatuta, atzetik aurrera joateteko atzatula. Bai, justu hori izan binaben. Dikiten dut karreraken positibo. Horren, azten naiz, azkenetatik ez dut urteten, baina erditik ere urteten dut eta juten ez jentia aurreratzen. Orduan beti da oso motibantia. Eta azkenean gero eta karrera luziagoa aurrerago geratzen naiz. Eta orduan oso karrera motibantia egiten dut. Bukarera arte disfrutatzen. Eta noiz etortzen da momentua, edo deitxo hori, triatloiak probau dituzu, oingoazen Ironmanak egitera. Ze, klaro, distantzia luzia da, baina hori da beste mundu bat. Bai, horbe badako askotan taldien be komentatu izan dugu gaztiekin, saltu oso azkar egiten dabila, txikitik ero zuzenien hasten diela Ironman batekin, egon die kasuak. Ni joan nintzen politxo, lehenengo esprina, gero duatloiak, gero olimpikoak, gero izan zen Zarautz, Ironmanen horretik initun half eta Ironmanen arteko beste erronka luze batzuk, eta gero Kebrantako esosak, maratoiak, beste iraupen luzeko beste karrera batzuk. Ironmana ez da eguna bakarrik, aurretik dauen dana oso entreno luziak, oso dedikazio luzia da, eta gustartu biduzu dana. Kasu honetan, lehen komentatena, familia, lana, kirola, eta orduan izan zen entrenadori hartu naben lehenoko aldia,
Gure naben, iten hauen entrenamentuak zehozetarako ero izatea zehozara portatzen zabenak, ez entrenau batik. Eta erabaki xau zuzena izan zen. Baixa, Ironman bat bukatzen da maratoi batekin. Hori da. Nire bakarrik hori pentsatziak. Bai. Eta horretik egun da 80 bizikletan. Hori da. Eta igeriketan? Ixa 4, 3,8, bai. Eta artian egin dituzu hainbat? 4, bai. Horreiak enduta dakotzu burutik edo? Bai. Azkenian ingo nuke, eta askotan gogo pizkat etortzen zait, baina azkenian die-bost hilabete gauza asko baztertu bihuzula Ironmaneko erronka hori egiteko. Antxintxika familiako kide zara? Gustora? Bai, oso gustora. Oin bizkate mendik, lasterketak eta oso modan daz. Eta pizkat berutza joan gare, partaidiak, triatloi munduan be iskrezioak eta porba jauta daz, eta protxo bat, zute esango krisis, baina bai, triatloia pizkatxe bat oin ez dau modan, mendixa dau gehiago modan, baina bai, gure artean oso ambiente hona dau, bi lasterketa organizatzen ditugu, Tritxikia Bergaran eta gero krosa, Atxintxikako krosa. Garai baten urkulun triatloia organizatzen eben, eta ondo. Oin mendi lasterketak orduan, hartu duen jarra? Bai. Ni inguruan holan ikusten dut. Ikusi asteburuntan segaman zema jendetzak ondan, bai. Bai ikusteko eta bai hartzeko. 11.000 pertsona puntatu zian 500 dorsalandako, eta bai, kriston puma dako. Eta gero mendizian, korrikan zoia zenian askotan ikusten duzu jentia menditik datorrela, etraileko zapatiakin, eta bai. Nik hemen pare-parean udalatxetakot, hemen etxeko proeban be dorsalak titau batien agortzen dira, bai hemen, bai Antzolan, bai Oñatin, eta gero triatloiak desagertzen doiaz, triatloi probak sangura dut? Batzu, bai, arazoak eki dabe organizatzeko, ISB Gasteizeko half ia kentzeko egon ziren esabalako nahiko jente, eta gero adibidez Ironmana mentiko lasterketa bezala da. Hor jente pila bat apuntatzen da. Gero eta estremoa, jenteari gehiago atentzio ditzen dio. Baina sprint baten adibidez, jentiek ez dio horren beste erakartzen. Kirolaz berbaiten gabitz, denbora honetan guztexean, baina sarreran komente duzu musika zalia be bazariela. Eta arrebiekin be, ibilizai... Bai, plazatan. 25 urte jardu ginen talde baten, erromeria talde baten, eta eskontzatan, eta soinua jotzen dut. Eta urte askotan, kirola eta musika gustartu izan dut. Oin talde utzi ginen, eta orduan hasi izan ja kirola gehiago iteko denbora. 53 urte egitiar, bi seme-alabaren aita, familia beraz, kirola, musika, lana, hori denak koktelera baten sartzia, oinak aso samurragoa da, ja seme-alabak be koskortu dian honetan? Bai, hori hola da. Anedota bezala esan gutut, behin kebaranta batera fan nintzen, 600 kilometro egin da. Baina alata be han joan nintzen, pizkate rentakin bizitzen eta une txikin hasi ginean. Baina oin bai, beste askatasun bat ikartzen dut. Oina bigarren gaztaroa bezala disfrutatzen. Bigarren gaztaro ez dakit denbora gehiago entrenatzeko eta gustora.